Platonek esaten zuen, maitasuna da desira eta desira da falta. Eta maitasuna da ederraren maitasuna. Beraz, maitasuna bera ez da ederra. Kate Millett feministak esatezun, maxima marxistari referentzia eginez, ez? Maitasuna izan dela emakumeen opioa. Horrela adierazten zuen beak, ez? Nik uste oso hitz kargatua dela gure kulturan maitasun hitza, oso murriztua izan delako zenbait harreman sozialen espresioetara, eta oso zaila da hitz egitea maitasuna horretaz haratago, ez? Maitasuna entzuten dudanean edo irakurtzen dudanean beti etortzen burura harremana, ez? Eta harremana da hartu emanaren zerbait eta uste dut hortik joan behar dela. Eta hartu eman horrek elikatu behar duela maitasun oro. Nik maitasuna lertut apur bat ez pertsona batekiko edo gauza batekiko atxikimendua, ez? Eta nik behar uste dut hartu emanean oinarritzen dela eta askotan lotzen dut alde bikoarekin, ez? Nik maitatua naiz, maite dut norbait, elkarrelikatzen diren, elkarrelikatzen den zeo zer dela. Ne ustez bai erabakitzen duzu nortaz edo zinetaz maite mindu edo maitatu. Uste delako nor maitatzen duzun esaten duela asko zure pertsonaz. Eta zuk gure pertsona guk eraikitzen dugu guk nahi dugun moduan, no? Bueno, hainbatera arte, no? Baina... Nik uste dut guztion bizitzetan oso presente dagoen zer dela. Eta zuzenki edo nahi gabe, baina asko hitz egiten dugu gai honi buruz. Daukagu maitasuna ere oso erromantizatuta. Eta maitasunak ematen du batzuetan dela, ze polita, ze gauza, baina hori hartu behar dugu eta ere politizatu behar dugu. Ez da kasualitatea justu adibidez niretzat maitasuna izatea ia erdigunea nire bizitzan. Maitasunak sortzen dizkidalako niri zapalkuntza batzuk, eta ni saiatzen naiz ez hori politizatzen eta irakurketa batetik hori gorpuzten, erreflejatzen eta beste maitasun eredu batzuk bilatzen. Nik ez dut uste maitasun mota ezberdinak daudenik. Uste dut maitasuna zerbait oso organikoa dela, gizaki bezala. Baina gero, gizaki moduan, gizarte batean bizitzen harreman mota ezberdinak sortzen dira. Eta hor bai, agian daude hiru markatuenak eta hiru marko oso ezberdinetan, familia, bikotea eta lagunak. Eta bakoitzak baditu bere arauak eta bere barne dialogo hori, eta bai daude jerarkizatuta. Uste dute, maitasun bikote harremana dagoela apur bat piramidearen goiko partean, eta gero, familia eta lagunak hortik mugitzen dira. Ondorio politiko oso sakonak dauzka, askotan pentsatzen ez ditugunak desplazatu izan hainbeste, ez? Laguntasun harremanen maitasunaren sakontasuna guztiz eta modu oso murritzailean bikote harremanen maitasun erromantikora nola transizio hori nola eman denez. Zenbat ahultzen duen elkar batze eta antolatze eta komunitate sortze hori gure maitasun harreman edo lotura harreman binkulazio sakonenak beti zentzu erromantikoak bikote bati lotu behar diogunean, ez? Eta agian apurtxo bat zabaldu familia nuklear horretara, eta listo, ez? Eta hor jarri behar izatea gure behar emozionalen zentro eta pixu eta karga guztia, ez?
Nik bai zailkatzen ditudala maitasuna eta maitemintzea. Uste dut hor ere maitemintzearen kontzeptua dagoela, edo niretzat dago oso urrun. Ni ez naiz maitemintzen. Nik norbait maitatuko dut eta berak hori ere emango dit, ez? Horregatik lehen ere esan dut hartu emanarena. Nik ematen dut, zuk emango didazu. Eta pixkat hortik uste dut ulertu behar dugula. Ez da ni maitemintzen naiz, ni soratzen naiz zugatik. Ezin dugu horrela gorpuztu maitatzeko era hori. Ni badakit ez naizela maiteminduko gizon cis-hetero zuri supernormatibo batetaz eta futbolera jolasten duena eta ez daukala beste inongo interes kultural edo politikoetaz. Nik badakit ez naizela berataz maiteminduko, ni ez naizelako perfil hori. Zuk aipatu apur batez, igual ezberdindu behar dela maitemintza eta maitasuna, ez? Eta nik igual bebai sartuko nuke ezberdindu behar dela desira eta maitemintzea. Nik gorputz asko desiratzen ditut eta desira horrek eramaten nau, ez? Harremantze mota batera edo harreman mota batera. Baina ez nuke definituko, ez? Edo behintzat nire bizipenak ez nituzke definituko maitemin moduan, baizik eta apur bat prozesu gizaz, gorputza edo pertsona desiratzen dut, eta hortik zelako lotura edo atxikimendua sortzen den berarekiko edo. Nik hor, desirarekin batez ere, bai da puntu bat asko kostatzen zaigula orokorrean, gizakioi, pertsonoi, baino bai behintzat ingurukoekin askotan hitz egiten dugunean desirari buruz, daukagu desira utopiko hori, ez? Gorputz oro maitatu behar ditugula, gorputz ororekin harremandu behar garela eta horretan jarraitu behar dugula, baina eske gero eramatu duzu praktikara eta da oso zaila. Bai uste dut egingarria dela, nik neuk ere nahiko deserekuntza izan dut desiraren aldetik. Oraintxe bertan desiratzen ditudan gorputzak ez dira lehen desiratzen dituenak. Baina beti jotzen dugu hori, heteronormaren barruan dagoen gorputz hori, normaren ere, ez? Estetikoki normaren barruan dagoen hori. Eta atzutan, agian lehenengo pausuetan ez duzu desira bilatu behar. Bilatu behar duzu konfrontazio bat, eta gero gutxinaka sortuko da desira puntu hori. Nik beti defendatu izan dut laguntasun harremana, maitasun erromantikoaren ideiaren gainetik. Iruditzen zaitelako espazio asko zere handiagoa uzten duela maitasun desberdinetarako, mota desberdinetarako, forma asko zere gehiago hartu alditzakela, ez? Ez dagoela gure erremontizismoaren ideia bezain murriztua. Beti denez ibilbide bat, ez dago geldirik, maitasuna, askotan, hasi egin daiteke maitasuna desirarekin, erakarmen sexual potente batekin, gero hori bihurtzen da igual obsesio, pasio, eta azkenean gauzak egonkortzen direnean bihurtu daiteke erdi adiskidetasun. Bikote harreman batean eta nire lagunekiko harremanean, eta detzota zerbait bebaik askotan hausnartu dudala, Eta atzuan pentsatzen duen, zer da ezberdintzen duela, zer ezberdintzen du nire bikote harremana eta nire lagun hoberekin daukadan harreman hau. Eta batzutan botatzen genuen, intimitatea, en plan, momentu intimo batzuk, baina laguntasunean bai dago intimitate bat. Eta hori zen, porque erakarpen fizikoa ez da maitasuna, eta ez da maitemintzea, eta da como lo de menos. Baina orduan, esken asko kostatzen zait ezberdintzea, noiz maite zaitut eta noiz nago zutaz maite minuta. Eta nire esan dezaket nire buruaz maite minuta nagoela. Edo eske bebain, biztako puntu batean bebai esango nuke nire lagun batetaz maite minuta nagoela. Bai, ni oso ados, nik uste dela kontzeptu bat oso soziala dena eta nik ez dut pentsatzen horren beste maite minutan nagoen, porque nik uste galdera hori ez dio dela egiten nire buruari, baizik eta pertsona horrekiko zer sentitzen duen eta sentimendu horrek zertara eramaten nauen. Porque zuek aipatu zapur bat intimitatea ez, eta
hori, nik bai uste dut dituala momentu oso intimoak eta gainera pertsona oso konkretuekin. Eta beti ez direla harreman sexoafektibo horiekin ematen. Bai eman alda nire pisukiarekin, eman daiteke nire kuadriako batekin, inkluso eman daiteke nire agizparekin. Osa ez dakit zehazki zerk markatzen duen ezberdintasun hori harremanetan, baina zer dago, eta nik uste hori denez oso soziala eta daukagunez oso barneratuta horrek garamatzala apur bat gure uste hauek izatera, baina oso ador esan duzun horrekin. Virginia Woolfek, Proustek, César Vitoriak, hainbat idazlek eta zinemagilek nolabait pasioaren oinarrian ipintzen dute jelosia. Eta orduan, jeloskorrak askotan ez du adiskidetasunik maitearekin. Urduri jartzen da antzietatea jota ikusten duenean. Eta askotan nahi du txarrena berarentzat. Uste dut erdigunean jarri behar dela beti zaintza. Eta feminismoak oso ondo erakutsi digu pixkat hori ere nola eraman aurrera. Eta pixkat ari naiz ere hitz egiten gizon bezala, nik lagun batekin bai eraman dudalako pixkat zaintza hori aurrera eta bestelako harreman bat sortu berarekin, ez? Baina hor, badago gizarteak ematen duen mezu bat eta gizartea diodanean ere ari naiz seinalatzen lagunak eta ingurukoak, dela etengabe galdetzea ber nire bikotea den. Total, guztiz. Gora osoan dago hor, bikote harremanaren estruktura berriro ere runrunean. Nik uste laguntasuna noski izan daitekeela toksikoa eta mindu zaitu asko. Eta nabarmenduko nuke bai apur bat Euskal Herrian dagoen kuadrillaren kultura hori eta hor barruan dagoen toksizitate maila hori, osagia da, ni aspaldi ez daukadala kuadrilla bat olan termino horietan, baina bai gogoratzen dut 14 urte nituenean eta nire kuadrilla zenean, jarrera oso toksikoak bazeudela, posesibitate, apur bat maila hori, kontrol hori, norekin atera zara, nora joan zara, eta hori, bai dauka antz bat, atu nobiol toksiko. Nik uste kuadrilla bat, eta batez ere Euskal Herrian ematen dela kriston segurtasuna. Osa da, ez dakit, eta gainera, are gehiago adin hauetan, dela ez dakit, herriko kuadrilla bazkari bat. Ostras, kuadrillarik gabe, ez dakit. Hori, sin más, kuadrillak ematen dizula segurtasun bat, beti hor egongo den pertsona talde bat dela, eta ez da mugituko, beti hor egongo da, planak egitu prest, ez dakit. Nik beti pentsatzen dut heteroarauak nolabait bideratzen dituela aukera asko, aukera bakarrera, ezta? Eta ez da bakarrik opzio sexualaren edo atrakzio sexualaren kontu bat, ez? Heteroaraua da ere bai bikotetan bizi behar izatea eta bikote hori preferentemente monogamoa izatea eta bikote horrek ugaltzeko asmoa izatea eta familia nuklear bat osatzea eta bizikidetza familia horrekin eta soilik familia horrekin eukitzea eta hori izatea bere prioritatea, bai unitate ekonomiko bezala, bai unitate emozional eta elkar babeserako bezala, ez? Eta hierarkia bat sortzea hori eta beste harreman guztien artean, ez? Nik uste maitasun erromantikoak bai jokatzuela paper oso garrantzitsua gure egunerokotasunean. Nahiz eta gazteok agian otsailaren 14 ospatzera ez goazen, egunerokotasunean bai ikusten da, ez? Zelan inguratzen gaituzten harremanak zelan diren askotan oso toksikoak eta nik uste toxizitate hori egon dela, ez? Betidanik, baina ez da ere kasualitatea, azken aldian gero ez da gehiago horren inguruan hitz egin, baina gero ez da toksikoagoak bihurtu harremanak, ez? Eta nik uste azkenean maitasun erromantikoa dela beste tresna bat, sistema bera elikatzeko, harreman tradizional horiek sostengatzeko eta apur bat harreman hegemoniko horren idealizazio hori bai apur bat sostengatzeko.
Bai, nik hor bai hitz egiten dut maitasun erromantikoari buruz, baina nahiago izaten dut beti heteronorma atera, ez? Pixkat errelato horiek, maitasun erromantikoaren errelato horiek eraikita daudelako heteronorma horretan. Eta ulertu behar dugu heterosexualitatea dela erregimen politiko bat zeharkatzen gaituela toki guztietatik. Gero egia dabe bai, bikote heteronormatibo eta monogamo baten bizi eredu bat dela kapitalismoaren biziraupenerako eta familiaren sorrerako berme nagusiena, edo nagusienetariko bat. Eta hori dago oso bideratuta bai birproduziora, bai kontsumora, ez? Azkenean, bai bizi eredu guztia, bai kontsumo eredu guztia eraikita dago bikotearen bueltan. Eta gero hortik sortuko den familia horren bueltan. Romantizismoa baino lehen, Europan, behintzat, maitasunak ez zituen ezkontzak erabakitzen edo bikotekideak erabakitzen. Komunitateak erabakitzen zituen, gurasoen interesak. Familia liskar bat dago eta orduan nik pasatzen zut nire alaba zure semearekin ezkontzeko eta hori izan daiteke opari gizako bat pakeak egiteko eta bar. Baina maitasuna inork ez zuen lotzen ia ezkontzarekin. Are gehiago, ikusten zen maitasuna eta ezkontza inkompatibleak zirela. Maite mintzeko hor zegoen amorantea. Eta adibidez, Montaignek esaten du, benetan maite duzun batekin ezkontzea, modu apasionatuan maite duzun batekin ezkontzea dela saskian kaka egin eta gero buru gainean jartzea bezala. Maitasun erromantikoaren kontzeptua ulertzen hasten zen momentuan. Eta hasten zarenean ja pentsatzen eta identifikatzen zure bizitzan, eta zure bizitzan hori lantzen, nik uste dut ere gertatzen dela askotan, ez da egun batetik bestera gertatzen den zer de, bai, konturatu naiz ja, nire harremanak izango dira, ez dakit nola, ez. Eta, badaudela momentu batzuk nire bizitzan, izan ditzazkeanak, desira supernormatibo, super maitasun erromantikora bideratutako estoak, eta nik ere pasatu gaizki pentsatzen hori. Nik uste maitasun erromantikoari aurre egiteko, behar duguna da gure maitasun eredu propioa eraiki. Maitasuna kontzeptua beraz, politizatu nahi badugu, ez dela bakarrik politizatea eta horren gainean diskurtsoa eraikitzea. Nik uste bai direla molde batzuk ez, maitasun molde batzuk eraikitzea eta maitasun propio bat eraiki. Guk bai irudikatzen gunean gure proiektu propioa horbe bai implementatuko maitasuna. Nik hor adibidez ikusten dut, Euskal Herriko neska gazteak erabilitako leloa, maitasuna kolektibizatu, ez? Goaz irakurtzera maitasuna eje individualista batetik, eje kolektibo batera eta maitasuna ez dela gortzen, goaz maitatzera kolektibotik eta hortik. Pixkat horri buelta eman da eta gure eredu molde iraultzaileak pixkat mahai gaineratuz, hor bai azpimarratuko nuke eta batez ere azken urtean edo bai agertu direla hormetan idatzita dagoen esaldi bat dela maite zaitu dalako sortzen dut, ez? Eta hor nik bai egingo diot pixkat aldaketa bat, maite dugulako sortzen ditugu molde iraultzaileak, sortzen dugu iraultza eta sortzen dugu aldaketa, ez?